Martxoak 8 honetan Euskal Herria Bilduk ez du hutsik egingo eta Euskal Herriko mugimendu feministak gure herritako eta gure auzoetako antolatuak dituen mobilizazioetan parte hartuko dugu. Feminismoaren rebindikazio horiek gure herriaren txoko guztietara iritsi daitezen. Martxoaren 8 hau oso kontestu esango nuke berezian eta larrian emango dela eta Euskal Herria Bildutik iruditzen zaigu inoiz baino beharrezkoagoa dela esperantzaren, bakearen, demokraziaren eta berdintasun errealaren errebindikazioak kalera eramatea. Oso agerikoa da ultraeskuinak altxatu duen oldarraldiaren bitartez, oinarrizko eskubideetan atzera egin nahi duela, ez? Feminismoa jomugan dute, jomugan dituzte baita ere, hainbeste urtetako borrokaren ondorioz mugimendu feministak lortutako eta eskuratutako eskubide guzti horiek, eta nolabait esateko aireatu egin nahi dute eta zabaldu nahi dute feminismoa urrutiegi joan denaren mezu hori, jakin badakitelako eta asumitzen dutelako mugimendu feminista dela beraien privilegioak zalantzan jarri ditzakeen mugimendua. Eta horregatik argi esan nahi diegu ez dugula onartuko gure eskubideetan inolako atzera pausurik ematea. Guk oso ondo dakigu ultraeskuin honi kaleetan ere aurre egin behar zaiola eta horregatik bihar argi eta ozen esango diogu ez dugula onartuko inolako atzera pausorik ematea emakumeen eskubideetan eta are gehiago esango diegu aurrera egiten jarraitu behar dugula berdintasun errealerako bidean oraindik ere geratzen den bidea oso luzea delako. Eta gainera, martxoaren 8 hau ere, guda gerra kontestu batean emango da. Danok dakigu, gerrek oso ondorio gordinak eta larriak dituztela, zuzenean, baino haratago danok badakigu ere, gerren ondorioak denok ordaintzen ditugula. Eta esango nuke, danak ikusten ari gerala, gure egunerokotasunean azkeneko egun hauetan erosketak egitera joaten garenean edo repostatzera joaten garenean nola prezioak igotzen ari diren eta nola beste behin ere gerra hauen ondorioak danak ordainduko ditugun. Momentu honetan prezioen igoera honek dagoeneko herritarren kezka nagusi zen hori eta kezka eta realidade bat zen hori bizitzaren garestitzearen egoera larriagotu egingo du. Herritar guztiok jasango dugu bizitzaren garestitzearen ondorio hori gure bizitzetan, baino bereziki kolektibo zaurgarrienak eta horien artean daude emakumeak. Emakumeak zaintza lanen ondorioz eta soldatarrakalaren ondorioz, milaka emakumeek bere bizitzak prekarizatuak dituzte. Emakumeok gara gutxian kobratzen dugunak, emakumeak gara soldata txikienak ditugunak, emakumeak gara pentsio txikienak ditugunak, eta emakumeak gara adibidez zaintza lanetarako eszedentziak eskatzen ditugunak. Eta horiek guztiak gure bizitzak prekarizatzen dituzte. Kontestu honetan, gerra kontestuan eman daiteken bizitzaren garestitzeak, prekarizazio hori ere areagotu egiten du, eta horri ere aurre egin behar diogu baturik. Batzutan kaletan eta bestetan instituzioetan erabaki politikoak hartuz eta politika feministak aurrera eramanez. Eta hor egongo da Euskal Herria Bildu. Hor egongo da politika horiek bultzatuz, zaintzaren antolaketa aldatuko duten politikak sustatuz, soldatarrakalari aurre egiteko politikak sustatuz, hor egongo da Euskal Herria Bildu ere prezioen igoera honi aurre egiteko politikak sustatuz, indarkeria matxistari aurre egiteko politikak sustatuz, eta orokorrean oldarraldi honi aurre egiteko planteatzen diren elkarlanerako espazio guztietan. Gaur aldarrikapen bat egin nahi dugu eta martxoan 8 honi begira errekonozimendu esplizitu bat egin nahi diogu mugimendu feministari, bereziki Euskal Herriko mugimendu feministari. Garai hauetan bizigarriak eta gizarte berdintzaleagoak lortzeko bidean, eraginkorren izan den mugimendu politikoa dela demostratu delako. Feminismo gehiago behar dugu eta horregatik bihar, martxoaren 8an, ozen aldarrikatuko dugu, lehen esan bezala Euskal Herriko txoko guztietan, esperantza, bakea, demokrazia eta berdintasun errealerako aldarrikapen hori.